edo zein ama euki behar dau, jaio berri euki behar dau, titila mon behar du bera, 6 hilabete euki arte. Eta gero, analizi batzuk, kontrol batzuk, eta historia berezi bat euki behar dau alemoteko esnie. Jaio berrie berezientzako. Sasoi sardinaua jaio direnera, gaixotasun berezi bat daukiena, eta pixu gitxiagaz, kilotarri baino gitxiagoa jaio berrientzako. Hospitaletan ingresatuta egon behar dira. Zera? Ondo, bai. Ekarri dituzu bederatzi. Azkenean ez da zer kostatzen, zure umeari ez dio esnea kentzen, eta ondo egiten duzu, biltzen duzu sakaletxeza, eta nik daukat batin alambriko, orduan beste gauzak egin alditut bitarte, eta oso erosoa da. Egokitutako zentroetan jasotzen dugun esnea, izaskailu batean gordetzen da. Hotz katea mantentzea prozesuaren parte garrantzitsuena da. Puntu horretatik aietzen danean ona, guk izustuten dugu, -40 gradutan, eta hor egon leke 3 hilabete. Gero, guk pasteurizabitzen dugunean, eta analizia guztiak itzen dugu zenean, alda egon gordeta urtebete -80 gradutan. Pasteurizazioa da, euki behar da, esnia hori, erdi ordu 72 gradutara. Eta horrekin hiltzen dugu eta baztertuten dugu birus eta bateria, gehienak ez guztie, baina bai gehienak. Bialtzen da elur artifizialean, beti izan behar da mediku batek agindutakoa, ez da emon leke holan esnia zu nahi dut, ez bakarrik izan behar da, medikuak agintzen badaban. Prozesua erraza da, zuk ateratzen duzu. Azkenean zailenak agian da ona etortzea, gu Amurriotik gatoz, agian errazago izango litzateke amulategian ustea. Guztira 11 puntu dago Euskal Herri osoan. Segun zenbat ume edo zenbat gaixo dauzen, behar dugu edo gehiago edo gitxago, eta orduan ikusi behar da hori zelan da, epiteko emaile gehiago edo gitxago.